ikusiko dugu zelan kalkulatzen den segmentu bateko erdiko puntua. Hemen grafikoan ditugu P eta Q puntuak, euren koordenadak bakite letrak eta azpindizea pizkat inkomoda direla seguntzako, baina ohitura hartzen jonbizarie. P puntuaren koordenadak x bat, y bat. Eta Qren koordenadak x bi, y bi, x bi hemen eta y bi hemen. Erdian, PQ segmentuaren erdian dagoen puntua, M puntuaren koordenadak, x azpi M, y azpi M. Dituko digu, bale? Hemen ditugu. Orduan, erdian egoteko, x azpi M egon behar da x bat eta x biren justu erdian. Eta y azpi M egon bida y bat eta y biren erdian. Bale? Hori zelan adieraziko dugu? Adieraziko dugu modu honetan. Beti behar izango da ondorengo hau. Distantzia hau da. Hau. Ken hau, xm ken x bat. Bale? X azpi m ken x azpi bat. Eta distantzia hau da. X bi ken xm, bai? X bi ken xm izan behar dira bardinak. Eta hemen, ingo duguna izango da, kalkulatu xm. Beraz, orain, xm bakantzen badugu, izango da x bi gehi x bat. Bai? xm. X bat ara. Vale? Ordain, bi xm berdin, x bat eta x biren arteko batuketa. Vale? Orduan, xm izango da, bien batuketaren erdia. Ez? X bi gehi x bat, zati bi. Ordenamen berdin dio, x bat gehi x bi, x bi gehi x bat berdin dio. Vale? Eta iarekin gauza bera. Vale? Hau da, im ken i bat izango da i bi ken im. Bai? Berriro. Distantzia hau da hau ken hau, eta distantzia hau da hause ken hause. Orduan, im gehi im izango da i bi gehi bat, beraz, bi im i bi gehi i bat bada, im izango da i bi gehi i bat, barkatu, erdia. Orduan, M puntuaren koordenada zeintzu dira? P eta Qren koordenaden batura erdia. X bat gehi x bi zati bi eta y bat gehi bi zati bi. Vale? Imagina, puntuak direla. P puntua. Bat minus iru. Eta Q puntua, eta Q puntua minus iru bost. Orduan, zein izango da M? M, engoduan izango da. Nahiz eta puntuak ezin diren batu, hau egin bere izango du. Vale? Orduan, geratzen da. Bat gehi minus iru zati bi, eta bestea minus iru gehi bost zati bi. Vale? Orduan, bat gehi minus iru minus bi zati bi minus bat, eta minus iru gehi bost bi zati bi bat. Hemen batutan,
geratuko dira zatikiak. Vale? Erdiak edo. Ez da zer pasatzen. Bai? Beraz, ametik aurrera, bat, geratu ze prozesu jarraitu dugun hemen. Bai? Hau da, geometrian erabiltzen den prozesu konkretu bat. Vale? Hau da, jutiak kalkulatzen, erdian egoteko zeintzu baldintza bete behar diren. Vale? Erdian egotea baino eskatzen bada, laurdenak, hiru puntu, laurdenak egiteko, inberko genuke, kalkulo batzuko. Vale? Honen moduko antzeko arrazonamendu erabiliz. Bueno, aurten, erdiko puntua kalkulatuko dugu, bien P eta Qren koordenaden batura erdia eginez. Vale?